onkea bezala, karritzen dugu krezala, sinisten dugu euskaran zuk ezala. Rapa da gure arma, itxa gure ama, entzun duzu euskaldun berri honek esan dizudana. Letra kontsumitu dezakegu, baina noko dainduko du krisia. Jesus jabea la zelazia nahazia, hainbeste jainko zeru bakarrean, nok banatuko du eskazia. 10 segundu behar baditut ezia gainditzeko, 50 urteko hipoteka bizitza saltzeko. Gaude salgai esaten zuna berti horretan, zenbat beldurgadu dira begien zaretan. Benetan, naztu dira nerabeak, arazo zaitzuta droga kontsumitzaileak. 160 kilometro duko abiaduran, ez dira ezberdintzen aingeru honak txarrak eta epaileak. Ondo den eraileak, honetan ora joan ziren erraietan, galdu ziren hainbeste tren, zertarako dauz pilulak. Hau da gura dikzioa, inor ez da inor baino gehiagoren bertsioa. Non, esan non galdu genituen, oraindik ez dago daregina. Non, eskaera daskantza betxe egiteko moduak ez dira gauza berdina. Non, esan non galdu genituen, oraindik ez dago daregina. Non, eskaera daskantza betxe egiteko moduak ez dira gauza berdina. Seiatik bueltan, irautxa bidean, galdutako umeak revueltan, baina ez dira konturatu batzuk idazten dugula sentimenak jarraituz, amestuz, barreko minekin asmatzen eta mestuz. Ametsak amets, taz badire inoiz erori, sentitzen desobedituz, begiratu zanpoli, hau txaltzatu sistemariuk egiten, zamergilen geldituko nazoriontasuna esten. Diengotan, raiotzen garenetik umeko lazabirtu dugu hau, emeretzi laro gehialau, bilbotik zuzenean, teleberriak aberriak asmatzen dituztenean. Jabetu artean, ez dira inoiz matxinatuko, matxinatu artean, ez dira inoiz jabetuko. Bartzelonan antisistemak burukabetxa babesten dutela, taz dauela egin, azpertzen direlako. Non, esan non galdu genituen, oraindik ez dago daregina. Non, eskaera daskantza betxe egiteko moduak ez dira gauza berdina. Non, esan non galdu genituen, oraindik ez dago daregina. Non, eskaera daskantza betxe egiteko moduak ez dira gauza berdina. Ostirala mantalak etxera, ez da? Ega suertea, zuek pozik eta gu ere pozik. Bueno, euskeraz bizi, eguna ospatzeko bildu gehamen, eta beti bezala, zerbait kontatu berko dizuet. Eta gaur kontan ere ipuitxo bat kontatuko dizuet. Eta ipuiaren izenburua izango da Erik Iratxoa. Euskeraz bizi eguna otsailean ospatu nahi gendu, baina oso egunaldi txarra egin zuen, euria, hotza, elurra, eta atzeratu dugu gaur arte. Eguraldi gizon eta emakumeek esan ziguten, eta nun ote dago Siberia? Galdetu, altxona eta mona edo gurasoek. Siberia oso urruti dago, eta handik etorri zan haize hotza, baina ez haize hotza bakarrik, baina Erik Iratxoaren tartean etorri zen. Laino artean bilbil egin eta Erik Iratxoa etorri zen Euskal Herria. Eta geroztik, hilabete honetan, hemen dari, Erik Iratxoa, alde batea eta bestea. Ezagutu ditu Euskal Herriko hiriak eta hiriburuak. Ezagutu du Donosti, Bilbo, Baiona, Maule.
baina baita ere ezagutu nahi zituen Euskal Herriko mendiak, eta horri ibili da Erik Iratxoa, Anboton, Aizkorrin, Txindokin. Azkeneko astean Txindokin ibili da, Txindokiko inguruan, Txindokiko magalean ibili da. Eta badakizue nor topatu duen Txindokiko kobazulo batean, zuen ezagutzen dezuen beste Iratxoa. Argitxo. Argitxo ezagutu du Txindokiko kobazulo batetan. Eta Argitxo erakutsi dio Txindokiko ingurua, erakutsi dio Larraitz inguruko paraje zoragarriak, eta esan zion Argitxo gaur goizean, Ordizian, Jakintza ikastolakoek, euskeraz bizi eguna ospatu behar zutela. Eta orduan berehala egin zuten plan. Pentsatu zuten gaur bi Iratxoak honea etortzean. Eta gaur goizean, Txindokitik abiatu, eta orain hementsi daude gure artean Argitxo eta Erik Iratxoa. Jantzi dute txapela gorria, eta hemen gaur goizean gure artean ibiliko omen dira. Beraz, begiak erne, belarriak adi, eta ia ikusten ditugu Argitxo eta Erik Iratxoa gure artean. Eta alabazan ez bazan, zahar datilak alabazan, eta atera Ordiziako plaza. Hale! eta bera gabiltza humoretsu dantzan, gora, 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 bera, bera, bai.
Gora eta bera gabiltza humoretsu dantzan. Laila, laila, la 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 laila, santoka herriko plazan. Zailago egitekoak, mozalgatxo bat ez errenka. Laila, laila, la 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 laila, santoka herriko plazan. Zailago egitekoak, mozalgatxo bat ez errenka. Orain ezker gainean, eskuinez egidan. Ezker eskuin, ezker zaldi gainean. Orain ezker gainean, eskuinez egidan. Ezker eskuin, ezker zaldi gainean. Laila, laila, la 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 laila, santoka herriko plazan. Eguzkia gordeta gero, ez gara geldituko.
Guapo zaudete, Marian. Ahora acá.
berbera. Bai, eski hau bezkenean ez dute izan orden. Ea, itxaro, gauzatxo bat egingo du. Lau arte kontatuko denik, eta zuek saber dituzteko izena. Dakienak esan dezala eta dakienak konpon. Prest, lau arte. Bat, bi, hiru eta lau. Ikain. Zer? Barkatu, esan berriro. Batzuk ongi. Eta bestek, esan ongi. Badaki zer gertatu den. Txaro, belarriak, etzituk garbituko, eta zer garbi. Bueno, berriro esan jozu, hau entzuten duen. Prest, bat, bi, hiru eta lau. Ikain, eske, garbi batera. Nola batzuk ongi eta beste baizki? Txaro, zer gertatzen da, zer batik? Baizea, ez izan. Ez dakizu irakurtzen! Horizu polite, irakurtzen ez dute bakakiko, esan, zer gazten du eben? Toko osoto. Beno, ze arazo. Norbaitek alderantziz irakurri du. Hoi badaki zergatik gertatzen den. Batzuk irakurtzen dute hemendik ara. Bai edo bedok irakurtzen du hortik ara. Begira, beti norbaitek alderantziz. Beno. Zuena ez da hainbestekoa. Nik uste dut beste norbaitek ere alderantziz irakurri duela. Orain, falta zaizuen jakitea. Norden patxin eta norden kotxin. Hor konpon! Beste konkutxo bat, zue jolaztean duzue. Asko dogotxi. Eta orain galdera da. Eta jolaztu eta gero zer egitea da. Nola, no. Sí. Jostainuekin jolaztu eta gero zer egitea da. Aso! Hori, eske, zu ibilizara jolazten kubotxo egin eta orain kubotxoa jaso gabe. Beno, jasoko ditugu, txukun. Eskerrik asko. Horrela, ea guztia jasotzen ditua. Hainbeste laguntza jekin zeitu. Eskerrik asko. Horrela, ea, itxaron, gehiago. Ui. Itxaron, saiatuko naiz. Itxaron, badaki. Zu... Ez dakizu jasotzen? Itxaron, begira, ekarri. Nik lagun. Zer gertatu da? Zer gertatu da? Non sartu da? Hor sartu da! Baizera! Itxaron, berriro! Ea, nola bota dut? Hola! Bizkatu dut jabetik! Erde! Zupoli! Zer gertatzen da? Zer? Norbait izango dela botatzen dakiena! Eserita txitxo daudena! Ea, nor botan nahi duen! Asmatuko alduen ba! Indatxu da ona! Etorri! Itxaron! Ea, izena? Bero, Joseba! Esplikatuko diogu nola den, Ea, eskua hemen! Eskua hor! Joseba, itxaron, Bota behar dugu, behin bat minuta lau kontatzen dutenean, esaten dutenean, bat, hiru eta gero bota, ora, bueltaka, eta sartuko da, barrura. Ados, bero, preste, Joseba, erdenos, artista, bero, beste norbait, ikatzi hori. Txon, ez da gizan ez duan. Ea zer egin behar du. Ea bakarri! Ondo! Bota bosteko artikien. Oso ondo, eskerrik asko. Sorry. Lasai. Sorry, izena? Bero, Elori, hartu.
Elorri, oain pizka polita guain behar du, Elorri. Txapela buruan. Horrela, Elorri, txaro, begira, horrela hartu. Eta denek, bat, diru eta lau esaten denean, bota, eta hanka etxara. Estilo, izka batekin. Prest, Elorri? Bueno, gora, bota behar da, Hasi denok, bat! Txintxo, esterik ala ona, eskua gora, eta izinik alta dezu egun, izinik. Listo. Beno, estiloa, estiloa gogoratu, izena? Noen ni prest, noen ni nula. Prest denos, bat, bi, hiru, ahora! Elorri, premio udaletxe. Oso ondo. Beno, gero diago zaiatu zaitu. Etorri, zaiz. Izena? Sara, ze ongi. Horrela, gari txapela, Sara. Batu eskuaki. Horrela, Sara? Gora botatzeko esaten du. Fuerte, gora,
zer egin behar dugu, zer? Ni joateko gila? Ja, bizkorla. Ni juteko baino ordiziko kaletan zehar. Barkatu, joan zu eta nitxanon tengenituko, ez? Txoin. Zuen, zeiten duzue hori nori tokatzen zaio jakiteko, nola da? Badakizue nola dela? Erakutsi nola da? Oso. Txoin, lasaituna? Itxaron. Nik ez dakit hori bukaera hori. Niri irakutsi zidaten, neska edo mutin, horraino zenbatuko den. Eta tokatzen zaiona joango da beste lagunen bila. Hasi, nik hasiko nahi zegoela donan akapona eta zuzea baino zen. Nahikoa, esan behar duzu, Prest, donan akapona zen duen kultura. Tokatu zaio. Mantxuago. Itxar, ez dakizue donadona bizkor. Bada dite bizkor. Erne, pero atakatazun donadona kultura. Zini, zula zain. Zutuan, eta esan, amaiketakoa prest dago, etorri! Oiz, aiba! Zure urte betetzekoa, oso ondo! Zeboixoa, txokolatezkoa, marrubizko. Zer? Nik zainduko dut. Nik zaindu egin dut, begira. Zukaldari honen modua. Horrela, hartu. Itxaron! Gerretatzen da. Itxaron, pizka bat. Fuera! Itxar, lo hartu dut. Badaki zein behar dudan. Itxar. Bizini dago. Uste nuen ez zegoen bizini dago. Itxar. Horentxe. Geldi. Hop. Xarra. Egin dago ikusi. Bizkora da, Itxaro, berriro botako diogula. Itxaro, berriro. Geldi hemen. Horrela. Listo. Bueno, lasaitu gaitezen, eta amaiketakoa egin dezagun. Bizka nahi gure gaitu.
Bajola txiki honekin amaituko dute potxin eta patxin. Poliki, haundiak txikiei ezer egin gabe, altzaipurdia den gora, ipini tente txutik, horrela, txamarrak utzi lurrean, bueno, jantzita daukanak ez zen, Beno, eta musika entzuten dugunean, guk bezala egin behar duzu. Ea, eskuak, gora, eskuak, bera, oin bat, oin bi. Eta guzti hori, musika jarraituz, erne badoa eta. Erne musika bat, bi, hiru eskuak, gora.